Txabolea, ordukoa, zebez, atea bekutoan, makurtut sartzakoa. Hori atea, handekona. Gero arla bindu, gero goteguntu plakea guien, da hormegea eta gero arla bindu, dana. Orduan egurrezkoa zan? Edo? Egurre guien bai, da txapea guitoan ganean, legorra, txapea. Da gero egin guntzen akendu dana, da hormegea gota. Da hemen txabolaka, lehenago, gehienak zuiegaz. Goiti. Esan seguru, Pastainako hori, Iguala... Euri sartitzen zan? Sartu diten zan, igual zui bezan noten, igual ondo atera eta edo infinite edo, ze pasta zan. Eta orduan urik eta holan bere zen duen aukiko hemen txabola? Urik eta argirik eta zebez. Eta zelan arrelatzen? Argia gota zan, horrek, petrolioa bakizu, haiki, zerak, petrolio ontziek, gotetu kia, izitutu zan, da kia baltza, da asegaz, da gero agartu zen karburua, hori kandilok, karburua polito, argi gozikan, zegoen akeribotan da zeiz. Da gero, utano, horrek faroltxok, da ayukaz boto indo.